Bideo honetan Euskal Mezaliburu berriaren inguruan hitz egin nahi nuke. Hain zuzen ere, euskara batuaz, lehengo urten argitaratu den liburuaren inguruan, eta aste honetan hain zuzen ere, konplitu baita urtebete, erabiltzen hasi zenetik. Eta urtebete honen kabuan, nire iritzi eman nahi nuke. Berez, Euskal Herri osorako aprobatu zen, baina praktikan batez ere Gipuzkoan eta Nafarroan ari gera erabiltzen. Bizkaian beste Euskal Mezaliburu argitaratu bai dute, bizkaieraz, eta iparralden ere normalen beren mezaliburuak eta izan ditue. Ez dakit berri argitaratu duten edo ez, baina betire beste mezaliburuk eta erabili izan ditue. Beraz, ni hemen Nafarroan nagoenez, hemen erabiltzeko argitaratu den liburu berriaren inguruan nire iritzi eman nahi nuke. Aurreneko gauza, hementxe dago, liburu elegantea da, dotorea, oso liburu polite, lehengo zarra, esan genezakela, sentzilloagoa zela. Eta hoen oso gauza politek egin ditu hemen, markatxo batzuk eta holako marrazkitxo bat. Beste aldetik, dezentez luzeagoa da. Lehengo zarrak 900 orrialde ditu, gutxi gora bera, eta honek 1300 gehiago baditu berrik. Alde batetik, esan genezake, gauza positibo bezala, berri honetan letraren tamaina handixeagoa dela. Ez askoz handixeagoa, baina pixkat bai, hala da. Eta esan genezake hori positiboa dela. Batez ere apez gehienogia edade bat badaukagu, eta guretzako meza ematea erresagoa da, letrak handigoak baldin badira. Eliz askotan ere argi gutxi egoten da, eta hori estimatzen da asko. Beste aldetik ere, gauza positiboa bezala, esan beharko ginuke, euskara batuaz dagoela, lehengoak ere alako euskara batuak kutsua zokan, baina euskaltzaindiak ematen ditun arauak errespetatuz, berriak. Eta esan genezake hori de positiboa dela, oraingo belaunaldi guztik, euskaraz eta ari dira eskolak egiten, eta komeni da baita ere elizan modu hontan, esan genezake euskaltzaindiak ematen dituen arauak eta irizpideak eta errespetatuz eukitzea baita ere gure liburua. Beste aldetik, beste gauza positiboa, eta horrek baita ere liburua luzatzen duena da, otoitz bakoitzean bukaerako konklusio hori oso-osori dagoela. Hori oso ongi dago batez ere euskeraz ongiegi ez dakitenentzako. Guretzako gauza bera da, lehengo zarrean otoitzaren bukaeran Jesukristo jartzen zuen da, gero gu Jesukristo gure jaunaren bitartez, edo Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santu, hori denak guk esan genezake euskaldunok badazkegu, baino egie da askotan euskaraz ongiegi ez dakitenak edo badaudela baita ere, eta askoz hobeki dago oso-osori jarria. Esate baterako gure apezpikuarentzako hau bentaja handi izango da. Don Frantziskorentzako beak lehengo zarragin ez baitzun sekulan asmatzen. Eta honekin esan halko ditu lasai asko orazioak, irakurriak izango ditu behintzat. Beste alde batetik ere, aberastu dute, mezaliburu berria, plegario eukaristikoak eta gehiago jarriz. Orazio gehiago alde hortatik eta uste alde hortatik ere positiboa dela. Baita ere aukera pilo ikaragarria eman dira. Esate bateko Roke jauna, lehengo gutxi batzu genituen, hasierako kirieak eta egiteko orain sekuleko piloa jarri ditue. Eta esate baterako aita gurearen sarrerak ere, ez dakit, dozena bat, pilo eharra jarri ditue, eta gauza hori guztik, esan genezake, mezaliburu berria aberasten dutela. Batzutan ere, horrek berak, egin dezake pixkoat pertsona batzuentzako gauzak komplikatu. Lehen esan dudan bezala, batzutan euskeraz meza eman behar dute, euskeraz ongiegi ez dakitena bezak, eta orduan ez daukate oso garbi nondik nora seitu behar duen. Aukera gehiegi jartzeekin, akaso hobe izango zen, jarri izan balie
gauzek argigoak, edo behintzat normalean erabiltzen duguna, azken finean meza ematean ia beti orazio berberak aukeratzen ditugu, ez dut esaten ongi dagoenik, baina praktikan hala izaten da. Eta akaso hoiek nola baitere modu ikusgarriagoan jartzea komeni izango zen. Baina betire gauza positibo bezala jarriko nuke. Bestaldetik ere, nik esango nuke hizkuntzaren aldetik, beste gauz positibo bat atea dena, oaingo berrin, lehen gizona esatezan tokitan orain gizakia. Nik uste dut hori de oso ongi dagoela, hasieratik. Gure izeba zenak, Maria Dolores Agirrek, gauza bera, hoxe, aspaldin esan baiziken. Hasieratik gaizki jarri zuela, gizona salbatzeko jainkoak eta gizakia behar zuela, gizonak eta emakumeak baitira. Hori de oso ongi dago. Bestaldetik, euskeraren aldetik, nik esango nuke txukun daudela bik. Bai zarra eta bai berria. Bik oso txukun daude, euskera jatorra agertzen zaigu bietan, akaso berri hontan, esan daiteke terminologia zehatzagoa dela, baina aldi berean ere esaldik batzutan pixkat luzexeagoak. Baina bik ongi daudela esango nuke. Nahiko ongi daudela bik. Beste alde batetik, gauza negatiboak bezala, nik aipatuko nituzke, batetik pena da, hontan bukaeran, lehengo zarrean, bukaeran agertzen da mezako ordinarioa latinez. Eta berri hontan kendu due. Egia da, askotan ez degula meza latinez ematen, baino gertatu izan da, kanpoko apezak azaltzea, guk euskerazko meza liburua bakarra daukagun herritan. Esate baterako, erderaz eta daukaten nahientzako, segur asko ez da problema, baino jende etorri izan du dira apezak meza eman nahi zuenak eta guk meza liburua euskera hutsean bakarra, erderazkorik gabe. Zenbait parrokitan, gure parroki gehienetan hala daukagu, bakarra euskerazkoa. Eta haintzako meza eman alizateko, bintzat latinezkoa eukitzea positiboa izan da holako kasu batzutan. Baina, hoizea txiki bat bezala. Oain, beste kritika bat, hori nire irizpidea da, nire iritzia da, esan genezake, erabiltzaile bezala, nire ustez asko pobretu da Euskal Meza Liburu berria, Euskal Herriko santuen gauza bereziak kentzearekin. Pena handie da, lehen agertzen zitzaizkigun, orazio guztiak, San Saturninoak, San Francisco Xabierrenak, San Ignazionak eta oain horiek denak kendu izan ditue edo jarri ditue Euskal Herritik kanpo emango baginu bezala meza. Hain zuzen ere, pentsatu behar dugu, liburu hauek eginak daudela Euskal Herrian eta Euskaldunok meza emateko. Beste lekutakoak ez du erabiliko liburuak deustako. Eta hasieran aipatu dudan bezala batez ere Gipuzkoan eta Nafarroan. Horregatik, alde hortatik, nire ustez atzera pausoa izan du da, nire iritzi pertsonala da, Euskal Herriko santuen orazio bereziak eta kentzea. Eta pixkoat hori ulertzeko ejemplo batzuk jarriko ditut. Meza liburu zarrean, esate baterako, Xabierko San Francisco apaiza agertzen zaigu, Nafarroako zaindaria. Jaia, Iruñe eta Tuterako elizbarrutietan ordea festaburua. Jaia bestetan eta Iruñe eta Tuteran festaburua. Eta hemen agertzen zaigu lehenengo otoitza, kolekta, gero oparien gainekoa, prefazioa dauke, berea, bere prefazioa, baita bere musikarekin eta dena, kantatu alizateko, eta konklusioko edo jaunartze ondorengo otoitza. Berrian ordea, agertzen zaigu oroipena bezala. Ez da deuse aipatzen, Nafarroako zaindaria denik, ez da Iruña eta Tuterako elizbarrutietan festaburua denik, deuse. Eta agertzen da bai, lehenengo otoitza oparien gainekoa eta jaunartze ondorengoa, baino ez daukagu bere prefaziorik hontan. Beraz, hontan pobretu egin zaigu meza liburu berria. Beste adibide bat, Sazernin, Gotzai eta Martiria, San Saturnino jartzen du,
Iruñe eta Tuterako elizbarrutietan jaia, Iruñeko hirian festaburua. Eta lehengo liburu zarrean, agertzen da otoitza. Iruñeko hirian esateko beste otoitz berezia, oparien gainekoa, gero bere prefazio propioa dauke, eta azkenik, bere musikagin eta dena, eta azkenik jaunartze ondorengo otoitza. Berrian, Euskal Meza liburu berrian, bakarra agertzen zaigu Tolosako Santzernin, Gotzaina eta Martiria. Ez du aipatzen, Iruñean festaburua denik, Iruñeko elizbarrutian festa denik, deuse ez da aipatzen. Eta bakarra otoitz kolekta, besterik ez. Ez prefaziorik, ez beste otoitzik. Bakarra agertzen zaigu hori. Hontan ere, esan genezake, pobretu egin dela Meza liburu berria. Beste adibide bat. San Fermin, Gotzai eta Martiria. Liburu zarrean agertzen zaigu Iruñeko elizbarruti zaindaria. Oroipena eta Iruñeko elizbarrutian jaia. Iruñeko hirian festaburua. Eta agertzen zaigu bere otoitz kolekta, oparien gainekoa, bere prefazioa, baita ere, musika eta guzti, eta azkenik jaunartze ondorengo otoitza. Meza liburu berrian agertzen zaigu San Fermin, Gotzaina eta Martiria. Ez da oroipen bezala agertzen, ez du deus esaten, Nafarroko zaindaria denik, San Frantziskorekin batera, biak Nafarroko zaindari baitira, ez du deus esaten, festa denik, edo Iruñean festaburua denik, eta bakarra agertzen zaigu otoitza, kolekta, besterik ez, gero ja bukatzen zaigu. Orain arteko adibideak batez ere Nafarrokoak ziren, baina ni hemen Nafarroan nago eta horregatik. Orain Gipuzkoako bat jarriko dut. Hemen irailaren 9an jartzen digu Donostiako elizbarrutian Arantzazuko Andre Maria Birjina jaia. Eta agertzen da bere otoitza, oparien gainekoa eta jaunartze ondorengoak. 3 horiek agertzen zaizkigu. Meza liburu berrian, irailaren 9an San Pedro Klaber presbiteroa agertzen zaigu. Eta, esan beharra dago, meza gehienetan erabiliko dela hau Gipuzkoan. Meza liburu batez ere Gipuzkoan erabiliko dela, eta baita ere Nafarroan esan dedan bezala. Guk esate baterako leitzen, badegu kapilatxo bat, Arantzazuko Ama Birjinarena, eta guretzako askozaz ere erabilgarriagoa da, edo guretzako askozaz ere gertugokoa da, zarra, berria baino, guk San Pedro Klaberren mezik, ez zaigu tokatuko hemen ematea. Arantzazuko Ama Birjinarena bai, eta pensa Gipuzkoa osoan. Eta orain ere ustez adibiderik argiena jarriko dut. Loiolako San Ignazio apaiza. Bilbo eta Donostiako elizbarruti zaindaria. Festaburua, bi horietan, Bilbon eta Donostin, eta beste elizbarrutietan jaia. Esate baterako hala da hemen Iruñeko elizbarrutian. Bere garaian, Azpeitia Iruñeko elizbarrutian baizegoan. Eta agertzen zaigu otoitza, kolekta, oparien gainekoa, bere prefazioa eta jaunartze ondorengo otoitza. Berrian, Meza liburu berrian agertzen zaigu Loiolako San Ignazio, ja grafia raro egiten zait, nik beti Ignazio, nire izenare hola idatzi izan dut, eineekin eta GN-ekin Ignazio pixkoat arraroa egiten zait, baina, bueno, gero jartzen du oroipena. Eta hau da gauza kuriosoa. Ez Gipuzkoan, ez Bizkaian, ez Nafarroan, ez Araban, eta seguru asko ez Baionan, ez da oroipena. Hau da, euskeraz meza ospatzen dan inun, ez da oroipena. Denetan da festa edo festaburua. Orduan, ematen du, kasu hontan, meza liburu hau euskeraz idatzia izan balitz, Euskal Herritik kanpo meza emateko bezala.
ez dakit, Madrilen edo Burgosen edo jainkoak daki non meza emateko. Eta gainera, gertatzen alda, Madrilen ere euskaldun batzuk elkartzea meza emateko, Sari Nazioaren egunean edo beste munduko edozein bazterretan. Baino, hain zuzen ere, elkartuko dira, Gipuzkoarrak direlako, euskalduna direlako, eta hain zuzen ere nahiko du ospatu gurean bezala. Oroipena jartzen du. Eta hemen, 3 otoitz agertzen zaizkigu. Otoitza, kolekta, oparien gainekoa eta jaunartze ondorengoa, baino prefaziorik gabe. Hontan ere, nire ustez, pobretu eginda meza liburu berria. Zarra baino pobreagoa da. Beste bitxikeri bat, aipatu nahi nukena, nuke aipatu gabe utzi nahi, lehengo zarrean agertzen zaigu uztailako 25, Santiago apostolua festaburua. Eta bere orazio guztiekin. Agertzen zaigu kolekta, agertzen zaigu oparien gainekoa, bere prefazioa, musika eta guzti, eta baita ere jaunartze ondorengoa. Hau da, dena dauke. Berrian, liburu berrian, Santiago apostolua Espainiako zaindaria. Aurrekoan agertzen etzena. Eta gero, orazioak eta denak baditu. Baina, bestetan kendu da, Gipuzkoako zaindaria edo Nafarroko zaindaria, hori denak kendu dira, baina bestea hau jarri zaio, Espainiako zaindaria. Eta antzeko goz bat gertatzen zaigu abenduak 8. Andre Maria Virginiaren sortze garbia, festaburua, eta bere orazio guztik agertzen dira. Agertzen da kolekta, oparien gainekoa, agertzen zaigu bere prefazio propioa, baita ere kantatzeko musikakin, eta jaunartze ondorengoa. Eta meza liburu berrian, jartzen du, abenduaren 8, Maria Virginia Doatsuaren sortze garbia, Espainiako zaindaria. Baita ere gauza bera egin dute. Eta gero osongi daude hemen, orazio guztik, orazio kolekta, hauetan bai, hauetan ez da kendu prefaziorik. Bi hauetan mantendu dira prefazioak eta baita bere musikarekin eta dena. Eta baita ere jaunartze ondorengo otoitza. Eta hause izango litzateke, nire iruzkinan, nire komentarioa. Nik uste dut alde batetik lan handia egin dutela, eta dudik gabe, nik ez dakit hartutako erabaki hauek, pixkat kritikatu dituen erabaki hauek, ez dakit nork hartu ditun, ez da zergatik hartu ditun. Baina aurreneko gauze, nik aitortu nahi nuke, lan bikaina egin dutela gauza askotan, eta gauza askotan meza liburu berria zarra baino aberatsagoa dela, baino aldi berean nire ustez, eta hori nire iritzia da, gauza hauetan atzera pausoa izan du da. Pobretu eginda meza liburua. Orain aipatu ditudan santu horien otoitzak, eta bakarren batek esaten aldu bai, baino gero beste liburu bat aterako dute, Lizbarroti bakoitzeko santukin, eta aparte eduki dezakezu sakristin, eta hori akaso katedral handi baten ez da problema bat izango. Katedral handian zeak jartzea, baina gaur egun katedraletan ere mezak euskeraz gutxi ematen ditue. Gure katedraletan gehienak ematen ditue erderaz, eta euskerazko mezak ematen ditugu herri txikitan. Eta guk esate baterako 57 eliz ditugu, eta ze ibili behar dugu, zenbat liburu erosi behar ditugu eliz bakoitzean eukitzeko. Horregatik, alde hortatik, lehengo zarra, askozaz ere erabilgarriagoa da nire ustez gauza hauetan. Eta pena handi xamarra da, berrian beste gauzoietan aurrera pauso horiek eman da, beste hauetan nire ustez atzera pauso handi xamarra eman izan du dela. Eta beste